Makia honekin hasikoa berotzen, makia honekin nengo gaurko ariketa danak, baina beroketa puntu honetan hasiko gara astiro, berakin, zuzen, aldala, nire sorbaldan alturara, hainkak mokorra baina apur bat, hau izango zen mokorra, apurtxu bat zabalagoa, eta, rotazioi bat erdire. 2, astiro, 3, hor, 4, suabe, 5, 6, astiro, 7, 8, 9, da 10. Da honengo aldaketan mantendu, hemendik eta erdira, 1, astiro, 2, bizkarra zuzen, 3, 4, 5, suabe, 6, 7, 8, 9, 10. Da honengo bat gora, da besti bera. Bat hor, erdira. 2, erdira. 3, erdira. 4, erdira. Igarten da sorbaldak, berotzen, 7, 3 azkenak, 1, 2, 3. Oso ondo, askatu, utziko makia hori, askatzeko apur bat, askatuko gara, da honengo mokorretik eta gogor arte. Zabal, hainkak zabaldu, apur bat, hartu arnasa, 1, 2, 3, aldana, hon arte bada, hor arte. Topera, guazen, 6, 7, 8, 9, eta 10.